Antion Gazabo naiz, Oiartzuarra, eta aspalditik nabil aurretarazte literaturaren mundu honetan, gustoran disfrutatzen eta entretenitzen eta besterik gabe badu da gure azkeneko lana. Ni Leire Iparragirre naiz, Gasteizen jaioa, baina kanpesun bizi naiz, Arabako herri txikitxo batetan, eta ilustratzaile bezala, unibertsitatetik daramat gustatzen zaizkit paperean egindako marraskitxoak eta eskuz egitea eta horrelako gauzak ilustratzea. Testua pixka nik idatzen nuen ipuin sinplia da, lainok asko makia duen zuhaitz txiki bat, gerezi ondo txiki bat, eta berez ipuia hain simple eta arrunta izanik badu hor beste esan nahi sakonago bat. Izan ere zuhaitz txiki hori urte batez ez baita ostotzen eta golatzen. Eta testua, lehendik ere ditugu elkarrekin egindako liburu batzuk eta Leireri berri nion testuari eta proposatu nion zerbait egiteko eta egia esan oso marrazki gustagarriak egin zituen. Zagonte zituen ilustrazioa, ezen sorpresa izango bidali niona, baina hori azkenean ipuin oso poetikoa da eta ilustrazioak atera ziren arazori gabe eta hori modu poetiko eta errepikatzen dira, ilustrazioak errepikatzen dira ipuinaren erritmora. Lehendik ere ikastetxe askotan egiten ditut bisitak liburuekin, idazleak ikastetxetan proiektuaren barruan, azkeneko 23 urte horietan. Eta ikastetxe zenbaitetan behintzat horren falta sumatzen zuten ez. Ipuiak beti oso politiak, oso poetikoak, oso arraiak, baina gaixotasunak eta ezinak eta herilotzak eta pixkat gai horiek ere nahiz eta oso modu, oso garden eta oso zuzenean tratatu gabe lantzeko gaia. Eta oso idazle gutxik nonbait lantzen dutela gai hori eta lehenik hande ditu esan ezela, argitaletxe batean, zein bestetan gai hori lantzeko idatzitako hainbat testu ipui. Eta besterik gabe, beste formato batekin, lehen dituen idatzita makal sendoak edo aitarik ez zuen emotiko baten kontakizunak bere amarekin. Eta kasu honetan, gerezi ondo txiki bat, lainok txeko atarian zeuken gerezi ondo txikia erabilin duen, protagonista bezala, irakasleak eta gurasoak inberko dute transferentzi lan hori zuhaitzetikan personetara ez. Ez, azkenean, hori esan duena, ez da zuzenean agertzen heriotza, orduan modu poetikoan agertzen da gerezi ondoa, orduan, ilustratzea erreza izan da. Ez da zaila izan. Oraingoz ez, ni beste gauza batzutan nabil. Ilustratzaile bezala gauza asko egiten ditut, muralak, orain egin dut mural bat, pareta batetan, eta beste gauza batzutan. Eta beste liburu batetan ere sartutan nabil. Beti urtero publikatzen ditut liburu eta ere badauzkadia ereinekin eta denon arteanekin eta publikatutako pare bat eta aurrera begira ere badauzkate kontratu sinatuta beste hiruzpalau liburu euskarenak eta beti sortzen, beti jane izaten jatean zertarako dituzten duzu literatura zabaltzeko, eskola kultura eta eskola zabaltzeko horretarako ere baldin bada osongi etorriak, baina nik
idazten dut, divertitzeko. Eta buruan daukasuna ateratzeko, ez? Hori da. Eta bizitza paraleloak sortzeko daukaguna triste samarra denean.